Garai batean oso gizon behartsua bizi zen Zarautzen. Gauza guztiak gaizki ateratzen zitzaizkion, eta ez zen zoriontsu bizi. Tomateak landatzen bazituen, euria egin eta usteldu egiten ziren. Behi bat erosten bazuen, gaixotu eta hil egiten zen. Ezkontzera zioanean, Andre Gaiak utzi egin zuen, beste batekin ezkontzeko. Eta horrela beti. Egun batean, herritik kanpo bizi zen atxo batengana joan zen. Jendeak sorgina zela esaten zuen. Pellok, gure gizonak, bere ezbehar guztia kontatu eta atxo zaharrak Baionara joateko esan zion. Hango denda berezi batean erosteko horratzontzi bat 4 galtzagorrirekin, eta bere bizia erabat aldatuko zela. Joan zen Pello Baionara, eta dendaren bila hasi zen. Aurkitu zuenean horratzontzi miragarria erosi zuen, eta etxera bueltatu zen. Saltzaileak aholku bat eman zion. Jeinuak beti lanean edukitzeko, bestela jasan ezinak bihurtzen zirela eta. Etxera heldu zenean, galtzagorrien ahalmenak frogatzen hasi zen. Lehenengo, soroa ereiteko agindu zien, eta hala egin zuten. Pello konturatu baino lehen, lana bukatu, eta beste lan bat eskatzen hasi ziren. Zer egitea nahi duzu? Eta Pellok zuhaitzak mozteko agindu zien. Berehala itzuli ziren. Zer egitea nahi duzu? Pellok beste lan batzuk agindu zizkien, teilatua eta hormak konpondu, putzu bat egin, egurra txikitu, ganadua bildu, garia eo, behiak jetzi, gaztak egin. Eguna bukatu baino lehen, jeinuek baserriko lan guztiak egin zituzten. Zer egitea nahi duzu, esaten zuten behin eta berriro. Baina Pellok ez zekien zer agindu, 1000 gauza pentsatu, baina ez zitzaion ezer bururatzen. Orduan, 4 galtzagorriak gauzak atzekoz aurrera hasi ziren lanean. Ereindako hazi guztiak atera zituzten, adarrak berriro zuhaitzetan jarri zituzten, teilatuko teilak kendu, putzua itxi, egurra enborretan bildu, ganadua sakabanatu. Gizonak, etxita, etzekien nola gelditu eta deitu egin zien. Orain ekarri ura ontzi honetan. Eta bai bat eman zien. Galtzagorriak saiatu ziren, baina ura zuloetatik joaten zen, eta ahalegin asko egin ondoren, honela esan zuten. Guk ezin bete dugun zerbait agindu diguzu, eta horregatik alde egingo dugu, eta ezkara berriro etorriko. Eta hori esan da, desagertu egin ziren. Pellok bere zorte txarrarekin jarraitzea hobezela pentsatu zuen. Bizi osoan aginduak ematen jarraitzea baino.